8 puntu erantzun jarriko dizkizut erruari buruz. Gizarteak sorbalden gainean jarri nahi digun kulpa horri buruz. Bizitzan egin duzun gauzarik onena, ta baietz esateak ematen dit pena, luzaro ibili naiz munduan barrena, ta ederra izan da egin dudan dena, larai, larai, egin dudan dena. Ama izan behar da albezain gazte, banik adinarekin ditut hainbat nasten, 45ekin mineta desgaste, baina orain sentitzen naiz inoiz bezain aske, larai, larai, inoiz bezain aske. erditzea ezpada esperotakoa, esaten digutenak badauka kakoa, erromantizatua ta bestelakoa, eta ez da hain guaia, ez da hain guapoa, larai, larai, ez da hain guapoa. bularra ematea beti ez da erraza, Nik egin behar izan nuen hartu eta pasa, niretzat etzen izan Kristoren jolasa, ia hartu bainuen tristezi demasa, larai, larai.